Zagoa kapitala, espaldiko lehendoa, Gabriel Aizki dena, nola ez, eta, bueno, oskorrik garria, oskorrik musikatu baituen, ginen bat, Gabriel Aizki den, obra, edo, letra. Une batez, berde agurtzen dut, edo banda, zelaieta, eskerrik asko etortzeagatik, ongi etorri, ekaixo. Bai, eskerrik asko nola ez. Ondo izan, zeu ere, bai. Hortzetan, pixkat eta musika entzun da, ez dakit astoratu otera izen, edo astoratu eta etorri otera izen lehendik ere, baina gora eta gora beti, gora lapurdi, eta hori entzutean goratu nahi zain zuzen ere, zentsura, garaian bizi garen honetan, kantu hau bera, zentsuratu egon zela, eta izuzen ere, harrigarri egiten dira niri garai batean, agudo goa kapitala eta ez nuen lotzen lapurdirekin, lapurdin kapitalismoa induartu izango zen industria ez, eta gero jakin nuen justu lapurdi esaten zuten edo berak idatzi zuen lekuan Euskadi behazela, hola zen, eta bueno. Bai, hola da, Arestik hainbat arazo izan zituen zentsurarekin, eta horre tartean gainera, hainbat anedota interesgarri dago ezta, baina besteak beste, harritarriak erasonean arazo larriak izan zituen. Gero baita ere Euskal Herriarekin, Euskal Herrian liburuaren erregiak kendu zioten, bai testuak, eta baita ere liburuan joateko ziren grabatuak. Eta horren Madrileko zentsore edo Madrilerako lan egiten zuten zentsoren artean, izen ilustreak daude, ala Mariscal de Dante, berrara gerora ezagutzen duzuen deitura da. Eta beste batzuk ere gaur egun horre aktiboan direnak eta izan direnak bai politikan eta bai komunikabideetan. Gaur eguneko esateaterako zarzalejos eta alako deiturak zentsoren artean aurkitzen dira frankismoan eta injustu Arestien liburuak zentsuratu zituzten artean. Beraz, Arestik jakina irudimena eta erabili behar zituen zentsurari aurre egiteko eta nola baita eskibatzeko ezta. Eta behin esateaterako behartu zuten Euskal Herrian erreferentzia egiten zion etari eta jakina zentsuratu zuten eta berak horren ordez jarri zuen Bilbao Atletia. Berak izan legez Bilbao badago itura bat ezta. Hau patretik eta nigalak izarri da. Orduan, alako zerbait egin zuen Arestik, Bilbao Atletia jarri zuen zentzurari gorla egiteko. Eta alako agitu zituen da hemen, jakin Euskadi aipatu ere zinezkoa zen. Garai hartan lapurdi jarri zuen ideia bera emateagatik. Buruenetik, erozelan ere, Arestik beti bilatzen ditu esaldien eta hitzen polifoniak edo eta posibileki hementxe ere lapurdi trisilagoa Euskadirekin parekotasunarenka, baina jakina da baita ere lapurdi, lapurrak diren lekua. Beraz, Arestiren humorea inoiz ez da hola inozentea ere. Beti da gaizto xamarra eta abarkada asko batera ematen dituena. Esan dut, Ángel Zelaieta eta Carmelo Landa bizingula gurekin, eta baten batek pensalezak, eta zergetik Gabriel Aizki, Gabriel Aizki noiz nahi, nintzara diteke. Eta berriki entzuzen ere, uste dut, Bilbon, biak izoitarrak izaki, Bilbon, alako izilda bat ere, antolatu duzula, eta ibili zeratela Bilbon barna, Bilbo eta Aizki, erabat euskatuta baigoak, eskatuta zailua ekarri aldera edo gaurkotu aldera, zer izan da aldera entzuzu aldera? Bai, hori begira, Bizkaian bada literatura eskola bat, larun batetan biltzen den eskola berezia da. Aldian, ohiko eskola ofizialetan larun batetan jai egiten da, baina justu Bizkaian larun batetan elkartzen gara, Larrabetuko bihotz dakartien klubak egindako eskolan, ezta? Eskolan bertan, jende adoretsua eta gogotsua dago, eta antolatu zen alako ibilaldi arestiar bat, Bilbon zehar egin zen, eta, nik uste dut oso politatora zela gainera, hasi ginen Garrekalda Markalean
Aresti jaio zen tokian, Angelek horretaz nogizki bere esplikazioa seguru, entesgarriak. Han hasi eta gero albiara joan, Sabinetxe aurrean, Aresti berak idatzita utzi zuen, Sabina Aranagita Sabinetxeari eskainitako poema luzea aztertzen genuen, gero handik kalerik kale, Bilboko kaleetan zehar Arestik poema ezagun batean sartu zituen kaleetan zehar familien, Bilboko museo aurrean jarri, eta Arestik bezala Jesuiten Unibertsitatea eta orgaina zeuden zabolak ikusi, eta igagarri nola baita horre zetorren trumoia, ez da? Hemen inorez da konturatzen ekaitzordu erbil dagoela, ere referentzia hori. Eta basurtoraino hurbildu, eta gero berriro ere zazpikaletara, eta horre egin genuen ibilaldi polibat esperantza kaletik pasa, Bilbon oso mehar ilun eta laburra den kale hori, ez da azkao eta zende jartean esperantza. Eta Bilboko alde zarra eta zerreka lotzen diren areatzen amaitu genuen, justu ibilaldia. Eta handi gutxitara tamalez ezagutu genuen Bilboko udalak, modu nik ulertzen ez dudan moduan, Bilboko museoaren aurrean, aspaldiko urteetan jarrita zegoen Arestiren omenezko aritza, eta ari landua kendu egin zituen handik, eta horregatik astoraturik gabiltza esan behar da. Bilbo nahi justu gara bekan erakustazoka izen inglesezkoak eta jartzen dira, eta izen inglesez edo amerikanos jarritako hotel handia zeratzen bezalakoa jartzen dira, baina Arestiren memoria eta Arestiren lana nik uste maltratatu egiten dira Bilbon, eta uste dut horrek ere aipamen bat mereziko lukela. Bai, horixe, eta egiten dugu, artean trumoi hitz eipatu duzu, eta hitz egiten dugu bide, eta hitzekin hitz lanketan, Gabriel Trumoi bortitz bat izan zen, nor izan zen Gabriel Aresti, Angeles, zuzer horrek izan duten baizenean, obraz gainera, personal dira. Hori, metafora hori edo erabilia izan da, nik uste dut horrela dela. Aresti, eta uste bera konstiente zela, gizon berri bat agertu dela Bilboko historian berarekin. Berak esaten du teatro batean pertsonaiak izendatzen ditu, eta pertsonaia batek frailea dira denak, gure eriotzeko orduan. Titulua dauka, frailea dira, baina frailea izan baino lehen ze izen zeukaten esaten du. Eta batek zeukan izena, frailea izan baino lehen, Lugarretz Aresti. Abizen ezaguna da, grazia egungo ziren berari, bere izena agertzen durako zati batean, baina uste dut esan nahi duela, lugar ez de Aresti. Zan da, Arestiren garaia da. Horren kontzientzia bat zeukala. Egon diren moduan Euskal Herrian, historian, eragin handia izan dutena, Sabino Arana, uste dut Sabino Arana berri bat zela. Eta, baina, Sabino Arana berri hori zan trumoi bat. Bastarra guztiak ikutu egiten zituen, alderdi guztietara joten zuen, eta, berak izaten duen bezala teatro horretan datan, gauza politikan, ez da gauza politikan. Gipuzke zaten den moduan politikan, gauza politikan, ez da gauza politikan. Uste dut, ez zeukala uste bat, ez da gizen politika modu da jatorra, edo, ez zuela horrelako izinezten uste dut, eta behar bada arrazia zeukan. Eta horregatik, bere aurrean zeukala ikusten da zuen, zala, demokraziaren aldekoa edo, sartuko ziren, eta beste da zuen zala, bastumatara, bardin, eta beste da zuen zala eskertarra, bardin. Uste da zuen zala katolikoa, bardin, uste da zuen religio kristaua zinezten duela, baina gara konturatzen zen, zuen ezagutzen, evangeliorik eta bada, joko ziren nagarra. Beraz, trumoia zentu bertan. Ikusten da zuen aurrean zegoena pentsatzen zuela erabiltzea karamelo euskeraz hitzatarra dela, duran berak poema batean ekintzen du triste ikusten dut karamelo, ze karamelo da Bilboko mendi baten izena. Da dela opinika, jakinik, gero torreko zaio la gente bat, turistak eta bat,
Claro, escribitzen dut, paralelo. Bueno, libro dago, nire mentaletik ikusten dut. Furmoia sentido horretan, ikusten dut. Benetan, nire iritzian estimatzekoa da. Ez dakit une honetan horren parekoik guratzen dagoen. Dut uste, horrelako indarra daukanik. Gu egoten ginen argia, esate baterako, zeruk argia ditzen zelan noiz agertuko, eta ia arestiren artikuloren bat zekaren. Eta gu katolikoa ginen, zeren ni seminaria nengoen orduan, eta abade gaiak, egoten ginen, komentatzen, arestiren artikulo dator, hartzen da ez dakit norekin, desia zen dira guzteko. Yo le explico que era fiscal Matías, Ausardo eta Gaztado gaztidozoak izan zituen, eta, bueno, basurtu uste dut aurkitu zuela Medio Esteban, edo Medio Estebanek aurkitu zuen gabea ez, aitzaren etxearen gabea, hola, artean, hala ere, eta hitza Carmelo Liman aldera da, berak aipatu gaitu, eta idatzi ere, oin gutxi, hogei beltza bilbo gainean, hemen ino ez da konturatzen ekaitza handia hil dagoela, eta bera bizkiren harri landua eta aritzatzen den ekutik endo dituzte, eta estramulos edo aldiretara eraman. Tira, esan gure dituzu eta horretak ere zertan den gaur egun Bilbon, segiro dagoen gaurezte, zaren garezte ditiko. Gaurko, bueno, gaztea, gaztea hori dira, que gente gazteagoak ere, beranaki berri badut dute, zaren garezte den berri, Carmelo. Nik uste dut Gabriel Arestiren ezagutza eta gaurkotasuna neurri handi batean loturik doazela euskal sistema literarioaren oraingo egoerarekin. Azken finean da ez da alzerrik ez da Angele Gondo esan du Gabriel Trumoi bazen, Gabriel Aresti Trumoi bazen. Gabriel Arestiren esan nahian ikusten lotu behar dela hain justu idazle fundazional bat den aldetik euskal sistema literario oso bat eraikin nahi horrekin. Konturatzen gara, Arestik denetarek idatzi zuen. Egin zuen antzerkia, egin zuen novelak, poesia bat ez ere, jakina baina gero hitzaldiak artikuluak, zerukarriak artikulu zamatu horiek, baita ere beste komunikari askotan, baina gero editorean izan zen, ardokau krisei lur egin dago alegina, antzerki taldeak animatu zituen, jarrai eta bar, eskola egin zuen, zen neurri gaino gaur egungo atxaga, zaizar Vitoria edo talete batek, ez diote onartu beharrean justu, maizuzauri Arestiri ez da, itzultzaile izan zen, ezaztu, idazle konsagratu zela, indazari irabazien noren eta, non ikusten dugun, Don Kizote mantzakoa itzultzen, ezate baterako, ez da, edo Boccacioren Decameronea, bide batez esan behar dut, gainera, hemengo Gipuzkoaldeko editore ezagun batek daukala originala, eta ez dira nik dakidala inori utzi oraindik konsultatzen ere, Arandoro Altunak, eta nik eskertuko nioke, Gipuzkoan hitz egiten ari garela, eskertuko nioke, original horren itzulpen horren ezagutza ipiniko badu ikertzaileen eskura, nik uste horrela egin garrela, eta ez dira oso zuzena gauzaiek horrela gordetzea tira. Baina Arestik harin guzti hori egin zuen, ez da orduan, sistema literario baten ere ikuntzan implikatu zen bete-betean. Zein da sistema literario horren oraingo egoera, nik uste horri lotua joan behar dela padoala Arestiren ezagutza. Gaur egun nik bai ikusten dut, eta bere obraik nagusienetakoak eta egoera apur bat ilunean egon direnak eta boteretatik eta oso estimatuak ez dira. Ikusi dugu Bilbon, badakigu Bilbon nortu diren agintea, eta Bilbon zelago tratu baldarra ematetzaren Arestiri, baina nik zorionez eta posik ikusten dut, oraingo eskola kide gazteak eta lehen aipatu da literatura eskolan dela, asko estimatzen dutela, berriro ere edizioak egiten dira, nik ikusi dut zuz argitaritzea zenbait idazle gaztene argitaritzeri badago hori da bat, eta azken aldian atera ditu bai Angel Zeleta berak egindako biografia garra Aresti buruz, zuz agatera zen dela hortatu, argi berriro ere 2000 urtean atera zuen edizio ederrak, eta orain berriro mintzatzen gara Aresti buruz. Hau da, ari gara hitz egiten euskal sistema literario propioari buruz, azkenean da horren aitzan horren batean dena Aresti buruz. Zarrean esan bezala sintonia lagun, tomatxo artean,
saioaren sintonia lagun aurrelaria eta gurekin Carmelo Landa hitzatu duen gure konbidatu duen artean azkena eta Angel Zelaieta nire ezkerrera. Angel Zelaieta ezagutu zuen berdera beste personalki baita bere familiare eipatu Gombeli Esteban bizi dena bere alabak ere bai handere prozesita batena gogora batzuk haiek ere gogoan izan aldera zertan da familia hori bai, behar bada gero da jarraituko horrekin aurretik beste itzaurretxo bat areztik izan zuen beste adiskide min bat beste emakume batekin atera zen gazterik emakumea bera ere gaztea zen zera mazortzi hogei urteko eusegira, neskatuak mazortzi urte berako hogei urte horretaz asko ez da itxik egin baina nire ustez behar dela uste baino orain handiagoa dauka horrek antza denez neskatuak berak hartu zuen erabakia aurrera ez egiteko seguru batik konturatu erosenean mutil interesgarri bat zela, poeta bat, ordurako gazteen artean bere protagonismoa zaukana, izan kulto bezala, irakurle bezala, pentsalari bezala, horren datua baditu. Baina neskatua bazeguretik, lehenengo biluretatik iragan zenean, pentsu zuen ezela bere mutila. Seguruatik baziren klase arazoak ere, marxismoa orain ez dago hain indarrean, baina badirudi marxismoak irakatsitako gauzabatzuk egiazkoa direla. Eta klase sozialak existitzen direla. Eta modioan ere, klase sozialak betxago eragina daukatela. Errezelan ere, ez da marxista izan gara horretarako klasikoek ere esaten dute, zibizpaken duk zoren ekualen. Nahi baduk makea, arzak ere mailako emaztea. Klasikoek irakatzea. Neskatoak abertzale utzi egin zuela. Neskatoa abertzale familiakoa zen, gizarte maila erdikoa edo gorakoa orduan behintzat, eta orduan ez teki zein neurritan areztiren reakzio batzuek ez diren reakzio espero itezkeenak adibidez. Berak zaten duenean nire izaren etxean zendiduko dut, eta zaten duenean galduko ditut renta, galduko ditut korrituak eta bar, nire ustez da neskato horren aurkako abarkada bat. Esan nahi du, neskato horretan representatzen duen giza klaseak eta ideologiak azkenean lehenago defendituko ditu korrituak, rentak, pinudiak, adezik zupan ez korriturik, ez piladirik, ez horrelako zen. Kaletara zen, eta piladirik ezin zuen ez. Beraz, ez da dudarik referentzia egiten ari da gizarte klase konkretu bati. Zalea, dena eta bat. Zaten dio, zuek realidadean lehenago egingo duzue korrituen alde agarriaren, etxearen, eta etxearen interesen alde baino lehen. Lehen Carmelorekin ona atorri baino lehen banetan egon gara, eta Carmelo berak aurkitu zuen poema bat, berak lehenago idatzi jakina, baina ez zuen argitaratu, inoiz, baina ez zuen bota ere egin, inoiz, norberik gelditu zen, Carmelok aurkitu eta argitara nahi zuen. Poema luze samarra da, kultoa, poesia kultos egina, zitatu ere egiten ditu autore kultoak eta firmatu egiten du ipinirik viudo de Epanza. Ez dut ez dudari dagoenik. Viudo de Epanza, gora ekartzen du viuda de Epanza. Eta neskako hori viuda de Epanza. Bizitzen. Bueno, Carmelo que erakusten dugu, gero aipatuko dugu lan berak, Carmelo egindako lan
obra osoa bildu baitzen, eta zuzakarra egitaratua, eta autor bildu de falsa, hori akarri dugu, eta alaxe da, bai. Alan titulatzen da, bai, Carmelo eskuan daukan moduan, firmatzen du, viudo de falsa, eta ohar bat, poetas aludidos, castellanos, Baudelaire, Becker, Celaya, Curros Enríquez, eta beraz, paula oso kultua da, bukaera gidean moduan, eta bat. Baina, bueno, hori horrela amaitu zen, eta gero, topo egiten du, Nelly Estebanekin, orduan lan egiten zuena, Bilboko Arenaleko zukia pasauta, zegoen, El Águila izeneko almazen handia. Eta, bueno, neskatu horrekin, azten bat. Bizitza berri bat, edo. Jarraitzen du bizitzak, eta, bueno, beste harreman batzuek ditu. Bueno, zuturatzen naiz, nire maestren bizitza, bueno, en fin, zabala sakona eta gauza askori buruz iziteko moduko personaia dugula, zuzio Angel Zoe eta bere biografo zate ekarria edo. Jo, izan zara, Carmelo Landa berriz, bere obra mardula edo iaia osorik ez bada, beti editu gara lehen berak aipatu den bezala lanen bat edo beste hor editu den batek eta agia zabaldu nahi ez duena, baina bestela zukalen eskutik hogei urte batuz da, bere lan guztien hildu zituen eta tira izan zen, bueno, kasa moduko bat, nagelek edo pintoreak edo arte egileak eta, bueno, zondu zuena nola bai, eta horiek hor dira, beti nahi denaren eskura gai. Nik badun baten ahaztu baino lehengoari bukaera emateko, bueno, oraingo gazteak eta meritu daitezke, zer eta nik bazarretaren moduan pentsatu egiten dut Arestik amodiozko poemak egin zizkiola emakume horri. Eta apostu egingo nuke emakume horrek poema horiek korteka dauzkala. Hanekiko ditu izara artean edo. Berri horrek urterik ez dira ditu, horrelako asinduak ez dira bertan behera botatzen da, emakumeak ez dituzte botatzen, gorde egiten dituzte. Animatu egiten dut, astea bau, pestitzak egin ditzan, eta dono osadeia poema horiek agertzen diren. Itzuliko gara momentu batean, Nelly Estebanen gana edo horrela galdera batekin, baina hartan badu beste galdera bat eta da, ez da gutxi, beti ere, galdera beste egiterakoan euskaldun berri izaki eta bene, bueno, poema intxutzetsuna ipatzerakoan igaitaren etxean ezin dituko du delakoaren poema aipatzerakoan, lehen persona idazki izana, nire itaren etxea, erralduntzat jotzea, beti ere euskaldunok omen geure edo gure etxea edo gure ama eta gure aita aipatzen baitugu. Horri buruz, literatur egile eta kritika eta aldeetan, zer izan bat dugu itaren? Bueno, Arestik marka berezirik baldin badu, bat dintzat hori zera, ez da? Eta nik esango nuke Bideitaren etxea poema ezaguna arritare liburuan dago, hau da nola baita esatearen Arestik aipua eta lortu zuen lehenengo liburu horrekin, arritare liburuarekin, 1974 hor agertzen daia da poema hori, baina ez poema horretan bakarrik, baita ere esate baterako zorrotzako portuan aldarrika, poema famatuan, hor Aresti bete-betean implikatu egiten da poema. Oraintzu entzun diot hau komentatzen Koldo Izaberregi eta arrazoi osoa du. Gainera, Arestik zerbait markatzen badu da implikazio bete-bete da mundu poetikoan. Poema da mundu poetikoan. Hor daude Anton eta Langile lan egiten zorrotzako portuan aldarrika eta dirau egiten esplotazioaren kontra, zapalkuntzaren kontra, batek gaztelera besteak euskaraz injustiziak espaitaki hizkuntzarik. Eta orduan Aresti bera agertzen da poeman, hau da, salto egiten du idazlearen ikuspuntu urrunetik poema barruraino eta Antiojoa guzti egiten zaizkio. Eta beraz amak gauaz izango dio,
pentsatuko du agian egetara erori dela, eta guzti egiten da erabat. Hau da, poemaren bestaldera da, barrukaldera doa, eta han inplikatzen da, ez da, nik uste hori inbertu egin behar dela. Poesia inplikatu egiten da, lehen esan dut Arestik saio bat egiten duela euskal sistema literari bat sortzen. Ez bakarrik literatura, euskara bera. Noraino ezagutzen dugu gaur egun Arestik egindako esfortzu ikaragarria euskara batuaren alde. Maldan bera idazten duenean, 1989an, euskal zendian erainik ere ez dira hasi ere egin iaia euskara batua pentsatzen dela. Maldan bera aurrerakuntza ikaragarria da euskara batuaren, irakurtzen duzu gaur egun euskara batua idatzita dago, eta 1989an idatzita dago. Horren adin ikaragarria izutenak aipatu ditu lehen eta bar, eta badago beste ikuspuntu bat oso interesgarria. Arestik intrahistoria egiten du, lehen Angele Gonga aipatu du. Arestik saiatzen da Euskal Herriaren historia berreskuratzen, eta gaurko ikuspegitik, bere garaiko eta gaur egungo ikuspegitik aztertzen. Lehen oso ondo esan du Angelek, hain justu hor klase sozialak egon badaudela ez da, eta klase sozial bezala gainera klase borroka ere hor agertzen dela, eta aipatu du Arestiren urraz biografiko bat egin du hor. Baina Arestik nabarmen usten du berak emandako hainbat hitzalditan oso interesgarria, berak ematen zituen hitzaldiak, eta hitzalditan nabarmen usten du bere poesiaren esplikazioa ere. Berak esaten du, beste Euskal Harria poema aztertzen duenean, harria hor dago, eta itogina erortzen zaio gainera, eta esplikatu egiten du zer den itogina, eta itogina da dio berak, bitera kasta deitzen duena, ez da, kultismo bat ez hau da, diruaren alde makurtzen den euskal kasta. Zeinek saldo egiten duen euskal kultura, saldo egiten duen euskal herria, eta adibide historiko bat ematen du, referentzia historiko bat, nik uste hemen Gipuzkoan ezagutu beharko genukena. Berak ematen du adibidea dio, Bilbon egiten da Gatzaren errebolta. Eta Gatzaren erreboltan, borrokatzen dira bilbotarrak, baita ere Gernikarrak eta bar, eta euskaldunak borrokatzen dira Gipuzkoan erreboltan gaude, hain justu, Espainiar erregeak, Espainiar koroak ipini nahi zituen petxa eta zerga berrien aurka. Eta errebolta hori itotzera bidaltzen dute Ziudad Realeko dukea. Eta Arestik dio orduan, kontu zeren hemen, entzulen artean izango da, erromantiko tentoren bat entzatuko duena ara begira, gure gaitzan ondi dako zen, Ziudad Realetik. Ez gaia hori tontoa izan dio Arestik, zeren Ziudad Realeko dukea ezin baina ez Ziudad Realekoa, baizik eta euskalduna. Eta nortzen Ziudad Realeko dukea. Hori ezagutu behar da, Ziudad Realeko dukea, Iriakez familia, Gipuzkoako familiakoa zen. Alonso Iriakez. Iriakezkarrak ziren, portuak eta etxea Gipuzkoan zerratena Donostian ere bat ezkondu zen. Beste Santelmo Museoaren sortzen ditariko da. Eta hori ez ziren Espainiako erregea, beste Felipe Bigarrenaren zerbitzua lan egin zuten Jauntxoa, eta hori joan ziren Gatzaren kontrako errebolta itotzera, odolez itotzera, eta bilbotarrak urtatzera. Arestik beraz aztertzen du hori, eta ikusten du nolako kasta sortzen den, nolako talde soziala, nolako klasea sortzen den Euskal Herrian bertan, baina Euskararen kalterako eta Euskal Herriaren kalterako hori salatzen du. Jakina, salaketa horrek egundoko trumoia sortzen ditu, Bilbon eta Euskal Herria osoan. Sistemari interradioaren zaile izan zela diozu, eta hori, ezagutzen zaten ere, historia apurbat ezagutzen ari gara, eta eskertzeko da. Laizter, zuri moduko bat, pizka gure arteko jarduna diotzeko kantu bat jarriko dugu, baina lehen parte honekin amaitu aldera horrela. Justu, bultatuko nahiz Meli Estebanen gara, Meli Estebanekin duztenean bintzat ez dakit euskal zaren artean, euskal zaren dut, zirkulo literarioetan eta euskara dizien zirkulo artean, alako zamezak edo sortu honen zituen eta tira, jatorriz behar euskalduna zelako familia eta beste, izan zen, aipatu zuena ere eta buruzari nahiz, bera ezagututa olertu zutela zerbait egin zen Meli Estebanekin, emakume gerra nunbait, eta alako, horre ere, ez dakit diskriminazio kutsi bat otezen, hori agazia hona edo. Ez dut uste hain beste, emakumea erdalduna, zelako genera ezen erdalduna. Leondik etorriak, urasoak, baina bera Bilbon jaioa, eta basurton izena. Uste dut alderdi horretatik,
arazo latzagoa izan zuela Sabina. Sabina eskonde zenean Nikolasa atxika jenderekin arazo gogorragoak egon ziren, hil zenean Sabina gazterik hil zen, alarguna eskonde gizen. Parrokoarekin konsultatu eta gero. Baina, abertzale beroenak zioten parkatzen, eta denean zabaldu zuten, eskondu zela batezili batek. Oraintxu arte ere, oraintxu be, alderdiko jente oso indarra handikoak, horrela defendi dut. Bueno, Arestiren kasuan, Bilbon emigrazio handia zen, eta nik ez dut uste, hori baino arazo latzagoa izan zuela uste dut, eta nire akidala bere lagunak eta bare ziren sartu gelirekin inoiz, sartu dira bere erdalkeriekin, komila, erderazko hitzak sartzearekin bada. Lehen aipatu duzuna, zergatik esaten duen nire aitaren etxea eta ez gure, uste interesgarria dela. Aresti Bilbotarra da, Bilbon jaioa, Bilbon unetan hasia, eta erderaz egiten da inguruan, nahiz bat ere aitak euskararen bat basiki, amak ez. Eta berak ezagutzen du Bilbon, nik ere txiki-txikitan ezagutu nuen, lehenengoz Bilbotarrekin da bat egin duenean, esaten zutela, ni padre, ni arraro egiten zera, nik etxean gure eta esaten genuen. Aresti horretan Bilbotarra zen, Bilbotarra guztia bezala esaten zuen nire aitaren etxea. Baten, alkarrekin, egon ginen, elizarrekin gainera esan dut, bera emaztea eta ni eta emaztea, ginen arizkideak, sentidu horretan esan dut, guztiok, eta bat, egon ginen Larraretzen. Larraretzeko goiko elexan, eta zegoen hortu bat, plazaren ondoan, eta zeuden patatak, hortu bat. Nik esan dion, patata, egarra bat oso, donde, non, patatak ezagutzen ditu, etxekoa, baina ez ostroa. Beraz, zain kaletarra, eta Bilbokoa. Beraz, Bilboko edan hitz egiten zuen. Horren kontra edo horrekin batera, bera Zorrotzako portuan, zatu duzu zu Carmen honen, Zorrotzako portuan lan egiten zuten berarekin batera, eta bat konkretuki zen arratiarra, eta landa, zetan apelidua. Eta baziren arratiar baden egia. Eta berak entzun egiten ziren. Asko maite zuen, arratiarrak edo euskaldun zaharrak esaten denak, nola hitz egiten zuten. Eta ze terminologia eta ze sintasi erabiltzen zuten. Eta orduan, horregaitik agertzen da hor antiojoak. Berak entzuten zuen antiojoak, behar betaurrekoak. Orduan, jartzen du hori intensio guztiarekin, baina berak postu egiten zen asko, entzuten zionean, zentainik gogoratzen du lehenengo aldiz berarekin topo egin duenean, Juanito Sanatune etxean Eibarren, galdeatu nintzen afari bat egin nuen, galdeatu nintzena, eta pixka beranduko egin zeidan, funeral baten egon nintzelako. Eta orduan arezkita hitzidan. Gaztea izan da edo, eta nik esanean ez hiltzeko zorrik esku izan. Zelan, zer esan duzu, oso argi egoten zen, nola hitz egiten zuen jende arruntak, betiko euskaldunak. Horregatik antiojoak zatzea. Jakina, konturatuko zen, gure izan etxea zaten dela, baina zituenan orain ezen konturatu. Errealitate baten isla eta aldibenean ere implikazio baten ondorioa. Dena den, aurrera joan gara eta ari gara euskartzen persona eta personaia, eta ez dakitzen bat denbora utzi dugun bigarren parterako, obra mardul baten egilea, poeta batez ere, eta horra kantu bat, noren ahotik eta Rogelio botatzen ahotik nire poesia. Horra, poesiari buruz ari da eta gauza askori buruz. Eta egia zan, Gabriel Aristiri buruz inazita, askorako, ematen duen personaia eta obra baitu bai gainean. Ondo ezagutzen hori guztiak ondo ezagutzen dituzten bi lagun ditu gurekin, Carmelo Banda eta Angel Zelaieta. Eta, gure denboraren zati handiena egia, burutu konsumitu dute gaur egungo munduan denbora ere konsumitu ditu baitugu. Aritz lantatua, pantailan nehaztua,
Bueno, nola laburbildu daiteke Bilbon landatu zen Arestiren obra, ez? Leku askotatik egiten aldiogo lanari, baina badago nik uste mugarri bat, eta da, maldan bera obra simbolistatik harri eta herri poesiara edo pauso eman zionean, jende kultuentzat idazten zuen, batu hautatu zuen, aurreko liburuetan, uste dut, bizkaia idazten zuela, idazti duela bere lanak, dela den zergatik aldaketa hori badago arrazki bat hola bereziki. Bueno, Aresti berak azaldu zuen hori, Begira, maldan bera egin zuen, lehen aipatu dugun bezala 1989an, saritu egin zuten eskatzen dian, ikuste poema impresionante bat zen, poema liburu trinko bat, egun honetan nire gogoak, gaitu mendia, maldan bera doa guro nire gorputz biluzia. Hor, topo literario bat aurkitzen da, bitxiera mendiki mundura, hain bandikotan abertzen dena, Jesu Kristorena, baina baita ere Zaratustra Nietzscheren gan, eta da, ezta. Eta poema oso kultoa, referentziaz betea, simbolismoaz betea, jakina. Baina handik lau urtetara Arestik berak, Harrita herri, poema liburua ateratzearekin batera, itzaldi bat eman zuen Ondarron, eta aipatu ditugu itzaldia oso interesgarriak ziren Arestik, oso landuta zelan ozan, aurkitu ditugu 14 testu, eskuizkribuak eta oso landuak, eta horra kantzen du bera garbi eta garbi zer egin nahi duen Harrita herri eta poesia guzti horrekin, ezta. Berak bi helburu ematen dio poesiari. Une hortan, harriaren poesia deitutako horri, ezta, Harrita herrirekin hasten duen horri. Lehenengoa dio sorterriaren alde jartzea, eta bestea egiaren alde. Egiaren alde da, herriarekin konpromisoa da, Anton Dagilen Zarrozako portuko langileekin konpromisoa, oroar jarrera zintzo eta egiati batekin hartzen den konpromiso hori, ezta, edo zein jartzen dela aurrean ere, Madrileko agintariak edo bertoko literakasta horretakoak, ezta, baina bera konpromiso hori hartzen du. Eta gainera dio, herriaren ahorako egiten du. Horren entzun dugun hori da. Hori bere poema bada, eta hain egiten du herriaren ahorako ze, itzaldi horretan bera dio, begira, nik herria kantatzeko egin ditut poemak, esate baterako, dio berak, bi adibide jartzen ditu, begira, Trikitizaren soinuagaz nahiko nuke kantatzea martxoko oilar gorria. Diola, eta Santagerako bozean nahiko nuke kantatzea egon da Santiagoa. Gero ikusi dugu laboak, behar bada ez du zuzen jarraitu kontseilu hori eta oso berzio edarra behin ditu Mikel laboak, baina ikusten da areziren intentzioa, hau da, tributizara herriak dakien doinua, eta Santagerako kopla dira nonbait Bizkaian, eta Euskal Herria osoan pentsatzen du, baina Bizkaian oso ezagunak ziren koplak, orduan nahi du, bere poesia, herriak ezagutzen dituen doinuan erabiltzea hoan, eta hori nahi du, eta nahi du jakina simbologia sendo eta indartsu bat jarri herriaren ezagutzan pedagogia egin poesiarekin, orduan hori egiran ikusten. Jakina ziren eta zirentzako jakinagoak, baina beti komeni da, nire horrek gabera ezti ekarri nahi izan dut, eta justu ere, entzule gazteak balin baitu, ezagutu dezaten, Bada, eta hartzen aizian azten? Berra da, gehitu edo, Carmelo esaten duenari jarraituz, baita ere uste dut, 60 urte inguruan, Bilbon edo Euskal Herrian mundu guztia doa. Gente gazte asko marxista egin ginen. De repente, marxista egin ginen. Orduan, irakurtzen genituen Hauser eta horrelakoak, eta uste dut Aresti ere. Bere kartetan, Carmelo publikatako kartetan agertzen moduan, Peleni uste dut esaten diola, nola ezagutu duen Otzeroko Bladiren poesia gintzat, eta oso interesatu dagoen eta bat. Uste dut Otzeroko Bladik, esaten duen moduan, Blas Otero, eragin handia izan zuela Arestiren gan. Eta momentu hortako poesia soziala idazten guztiak, uste dut. Jakina moduan, Bladi, etorri zen orduan, Kubatik, eta zuen aurkitu harrera honik zean,
zekarren marxismo aidea alde batetik eta bestetik hango mulatxo batekin eskondurik euskaltzen asmotan, mulatxoa barratutakoa zen, oso latzak izan zituen. Eta joan zen bizi izaten, Bladi, ez zen joan orduko komunista alderdikoen gana, edo poeten gana, erdarazko poeten gana, joan zen Arestiren etxera. Arestiren etxera saundia zeukan da, handizi izan zen. Nik uste dut, jarrezketa bat egin zion, horrek eragin handia izan zuen Arestiren poesia ulertzeko moduan. Uste dut, Arestik egiten duen poesia soziala, eroikakoa, nire iritzian sinesgarriagoa da, hori da desberdintasuna Otero eta beste batzuna baino. Irakurtzen dituzu gaur, Otero eta berlakoak eta pixka bat gustuak edo dira. Arestinen uste zintxoagoa edo apalagoa edo humanoagoa edo sinesgarriagoa dela. Edo zelan ere, hala ere, uste dut gaurko gazteek, gazteekin lan egiten dut, gaurko gazteek ez daukate guk geneukan sinesmen hori edo, ez dut uste. Gaurko gazteek nahi hau dute poesia apalago bat, hitz egiten duena, zure arkondaren kolorea, edo zure begien dirgira, edo zure irritxoa, edo zure gerrikoaren zila erakusten duzula, edo gauza lirikoagoak eta apalagoak, eta honelako poesia uste dut, errespetu uste eta begiratzen da, baina ez dauka guregan zeukan eraginik uste. Hori gaur egun, duela urte batzuk, hiru, gau, 2000 urtean, 25 urte bete ziren Gabriel Aresti izen dutena. Izan da eta enik pertsona edo, jende ezberdin buruz eskatzen da ere, indazki jaten denean, eta olako obra usten denean, eta bere izenagatik 25 urte aurreratua bizi otezen, horrela uste duzu. Zan ere eta, olako personak, maten du gaur biziko baliz, bera duela 25 urte gaur egungo persona bat izango zela. Horrela, izan da, hainbat sozial mailan, bai literatura gene epatu behar duzu, sistema literarioaren nolaiteko lehen egilea, gero segia artiziten beste batzuek, baina horazio alda, horazio altzen gara ez. Nire gadani, impresioa da, Arestik asmatu egin zuela batez ere euskal sistema literario baino aruntzago kultural eta simboliko bat ere ikisteko lagean. Ondo asmatu zuela, hau da, harria, arbola, itoia, erreferentzia guzti mailua, nire poesia mailu bada. Ordan, erreferentzia guzti horiek aitaren etxea. Osatzen dute nik uste mundu simboliko bat, eta azken finean sistema literario propio bat, alda euskal sistema literario eta kultural propio bat eraikitzerako orduan nik uste dut asmatu egin zuela, eta baliagarriak direla ez bakarrik orain Angelek esan du, garai bateko ezagutza kulturalak eta nolabait identifikazio hurbila ziren, baina urrunago eta sakonago nik uste dut Arestik baduela berrirakurketa bat gaur, eta da injustu euskal sistema kulturalak aurrera egingo badu, sistema horrek oinarrian dituen referentzia simboliko nagusi batzuk Arestiren daude. Egunotan adibide bat emateagatik, ez da emango nuke. Egunotan atera berriro ikusi duzu prentsara Gernikako arbola. Nonbait hil eginda aritza. Referentzia simboliko hori Arestiren dago, Iterra Gerren ere badago, baina dudarik ez dago Gernikako arbola gure mundu kultural haren referentzia nagusi bada, arbolarena eta abar ez da, eta hori hiltzea hori hartzen asko dakartza. Arestik badu, jadanik aspaldiko urteetan idatzita, laugarrenez nerea etorkizunaren aurrean, poema ederre bat, eta Gernikako arbola horiarik estaturik, gaineko abarreraino beteko du frutuz, esaten dio bere alabari, eta euskara entzungo da erratian, soparekin, batera, hau da, maskarian, Azkal orduan euskara entzungo dugu eta gaur bizi duguna. Hori da, nik hala uste dut, Arestiren indarra gaur hori gala, ez da, sistema propio bat eraiki behar badugu, eta bide horretan baldin bagoaz, hor dago behar bada borroka nagusia, ez da, horren oinarri sistemikoak esango nuke, onartzen bazaite
referentzia kultuzko hori. Oinarri sistemikoak, norri batean hor daude, Arestik eraiki zituen zondo. Nik uste dut, zondo eraiki zituela, eta hori dela. Irakurtzen ote den irakurtzen, gauzu zerbait egitea da? Lehenengo, behin berarekin berba egiten, berak esaten zidan, nik egin dut, nuk egitea nahi izan dudana. Nik ez dut egin aurrekoek egiten zutena. Behin, Mikel Zabaterekin berbetan, hau ere orain zaizumat urte bete diren izkala, Mikel Zabatek esaten zidan, Arestiren poema komentatuz, ez dakit geldituko diren, ez dut Arestik, Mikel Zabatek uste zuela, Arestiren poesia pixka bat, poesia librea, eta ez ote ziren, ez dakit, modu bizkor bat ez nahi gainean egindakoak. Horrela berrotan egon ginen, askotan pentsatzen dut hori, eta uste dut, Arestik arrazoia zeukala, narak esaten zidan, nik egin dut, nuk egitea nahi izan dudana, ez dut egin aurrekoek egiten zuten moduan. Eta naiz da euki hori poesia sozialen kutsua eta bar, lehen zanduan moduan, Arestirenak badauka bere kutsu pertsonala. Ez duena lortu esate baterako horixek, orain beste bat mogan jarri dena, indarrean jarri dena, Pauloren zaiak, eta bat, zuk irakusten dituzu horixeren poemak, ikusten duzu tipo kulto bat, eta oso fin idazten duena, eta lan egiten duena, baina ez ditu konbentzitzen. Ostera, Arestik irakusten dituzu bere poemak orain, eta, zuizgarria da, konbentzitu egiten zaitu uste dut. Hori, susmatu egiten da, berarengan. Mutu batzuk baino ditugu gure laguntzailea azalduko zaigu gure emateko artean, Carmelok nahi du zerbait egitu, eta nire honez ere azkeneko aipandueneko galdera moduko bat egin dugu izan. Bai, nik lehen esandakoaren aritik, baina azken datu bat emaneko nuke, uste betut osagergarria dela ezta. Aresti gaizori zela, gure herrira etorri zen, Bilbotik Eara etorri zen, eta azken 2 urteetan denbora luze eman zuenean, etxetxo bat hartu zuten familiatan. Eta zegoela, 1974an, hau da, hilaurretiko urtean, idatzi zuen poema nire usterako oso esanguratsu eta oso sakon bat, nik suerte izan duen aurkitzeko Orlantaldean ari ginela, Josu Landa, Leo Bilbao, Jose Bilbao, eta nire zuzarako bere obra prestatzen. Aurkitu nuen poema luze bizikinteizuari baren, Josepa Mendizabal Zaldibian, eta argitaratu denuen, hor dago, zorionez argitaratu da, eta gordita betirako. Eta poema horrein nik uste oso ondo agertzen du Arestiren argitasun poetiko eta simbolikoa, momentua islatzeko. Zera azaltzen da hor, hain justu gure herri honek bizituen, orduan eta orain ere bizituen edera bortitza, violentzia, bortizkeria, alde guztietatik, eta orain interpretazio poetiko sakona egiten du beraz. Arestik erabiltzen duen alegoria hor da, hori da herri bat, libertatera jaiotzen den herri baten erditze gila. Eta aipatzen du, ezer autozentzuratu gabe, aipatzen du baita ere tortura lekuak, tortura latza aipatzen du adibidez zehatzak emanez, eta ideia poetiko horrekin amaitzen du. Nik uste dut beraz, simbologia sakon horrek lortzen duela Euskal Herriaren sistema kultural eta soziologikoa argitzea, eta hori da Arestiren gaurko indarra uste dut. Besterik zateko betarik ez dugu, sintonia bidatuko dugu eta batone gazteko zaioaren, edo konbidatuan hori zango den aurreratuko dugu. Hala ere ditzetan esan nahi nuen, jende asko irakurtzen duela, baita ere aztertzen duela bere obra eta Aureliak Kotxak momentu batean esan zuen, harria zein beste idatzizun idazlea, harrian zizelkatu ote dugun, hori gelditzen da hor beste baterako agian. Artean esan, datorren astean, ordu berean, jaldi daban izanen dugula, Harri Txintxolak, poesia liburuaren karietara, baita idazlan altatuak liburua izpide. Beste denbora dakostako, astirik eta agur, benur.